Bueno, sendagilea, zorionez edo tamalez, bizitzan beti ere oso hurbil sentitu dudan persona bat. Beti onerako izan da, baina ez nik gaixo egon naizelako, baizik beti inguruan norbait izan dudalako mediku baten premia. Eta medikuaren premio horretan tokatu izan zaidalako behin baino gehiagotan horretaz arduratzea eta gaixoaren beharkizunak eta laguntza eta guztiak eman beharra. Eta orduan, bideo horretan ezagutu dut mediku dexente, txikitatik, umetatik, gaur daño. Ni gogoa dut txikitan gure ama gaixo eta nola joaten nintzen medikuarekin etxera, eta zen inun eta burua nola egiten zidan, da bai, laizter 10 minutu barru etxean izango naiz. Hori ez, eta mediku hori, hurbiltasun hori ez da posible. Bueno, beste batzuk bazauden, herri berean, beste bazauden oso zerak, piper bat, ez? Baina hori da norberaren izaeraren araberakoa ere, neurri batean bada. Ez da posible gaur horrela izatea. Eta gehiago, hain saturatuta daudenean konsultak, sistema guztia hain saturatuta dagoenean, ikaragezko arazoa da. Eta horrei eranzten baldin badiozuk gero, baita ere, medikoaren eta gaixoaren arteko harremanean irauten baldin badu prozesu guztian edo irautez baldin badu, berez esan dezaket, topiko guztien kontra eta mediku oso, txar batzuk ere topatu ditut, normala da bezala, baina mediku on eta gaixoarekin daneko hurbilekin eta topatzeko poz hori izan dut, satisfazio hori. Mediku ona suposatzen zaio ofizioa ezagutzen duela, alde teknikotik. Orduan hori ez dut zalantzan jarriko. Hala izango aldira denak gutxiago edo gehiago, baina bintzat alde teknikoa zeratzen duena. Baina mediku bat hori baino asko zer gehiago da. Ari da persona gaixo batekin, ari da gorputz batekin, deitzen diogu pazientea, baina paziente horren atzean persona bat dago. Eta orduan oso importantea da mediku honi izateko, harremanak nola taputzen dituen. Eta paziente hori, edo persona hori, ez dago gainera bakarrik. Ez dago bakarrikan bere gorputz gaixoarekin, dago bere kezkekin, bere etorkizuna nolako izango dan. Batez ere, ari naiz gaixo larriez, azkeneko esperientzianeria, berezia eta bizitza guztiko nire esperientzia bereziena hori zen dalako. Eta orduan bere kezkekin, etorkizunik gabe, eta etorkizunean pentsatzen beak hurbil dituen personena. Eta orduan zirkustantzien mundu bat da paziente hori. Ez da bakarrikan minbizi bat edo ez da bakarrikan iktus bat, da hori baino asko zer gehiago horretanak dakarren mundu guzti hori. Eta medikuak hori behar luke izan gogoan, ez da guzti hortaz jabetuko, baina bai, nolabait gaixo horrek baduela baita ere bere psikologia, eta psikologia hori oso kargatua, zamatua dagoela, justu daukan gaitzaren gatik. Eta heriotza hurbil baldin badu, areago oraindik. Eta hori aintzat hartzen duena, eta hori nolabait arretatsu beti ere gaixoaren tokian jartzen den mediku hori da niretzat mediku ona. Bueno, nik sentitu duena da hurbiltasuna eta gauza gerrabeak zeratzeko, konpartitzeko garaian aukera eta hori hurbiltasuna, ez naiz arrotza sentitu beraien artean eta ez dut uste berak ere ni arrotz sentitu nautenik bintzat zabal zegoen elkarren arteko harremana. Eta, esaten dudan bezala, arrope hori ez, gaixoa zerbait gehiago dela gaixotasuna baino. Baina aldi berean, nik rebindikatu nahi nuke, hitz egiten ari gira mediku ez, baina batez ere hospitalizazioan eta medikoa dela nolabait gorputz bat edo estamentu bat
non dauden, erizainak, beti hitz egiten dugu eta personalizatzen dugu medikoaren gandik, baina da gorputz medikoa edo talde medikoa eta medikoan daude erizainak eta zeladoreak berak ere kamilan daramatenean gaixoa eta ze aldea dagoen bategandik bestera eskua eman edo kopetia nola egin edo ez dakiz zer, nahikoa da pixkat lasaitzeko. Hor ere, da nolabait eskala guztia, eskala profesional guztiak, zer ikusi handia du medikoaren konzepzio orokorrarekin. Bueno, fenomeno asko dago, asko dator. Lehendabizi bat akademikoa da, eta da humanismoa nolabait elementu kognitiboa bezala, estudioetan edo programatikoa bezala, estudioetarako eta bar, humanismoa desagertu egin da klaseetatik. Zerak bat irten liteke unibertsitatean, ez dagoela momentu batean mediko batek aipatu egin gabe, ezak, agertu liteke, Thomas Mann edo Camus edo garaiko pelikula ederrenak protagonista mediko bat dutenak eta bar. Medikuntzak arteetan ze ikuspegi garatu duen mendeetan zehar eta humanismoa bera konzeptu gizakiari buruzko konzeptu gisa, hain beharrezko izango dutena gero. Inoiz gauza horietaz entzunez duen ikaslea. Eta bakarrekan irakaskuntza guztiz profesionala eman zaiona, inok ez dio aitatu ze importantzia duen psikologiak, ze importantzia duen harreman hurbilak, ze importantzia duen hainbat eta hainbat gauzak. Nolabait tratu humanoarekin lotuko genituzkenak, ezer gabe edo biluzik iristen da kontatu personaltara gaixoarekin. Eta alaxea jarraituko du, inok ez dio irakatsi, hortaz ez dio bi hitz esan. Hori elementu fundamentala iruditzen zait hezkuntzan. Eta gero beste bada, medikuntzaren fenomenoan gaur egun espezializazioa gero handiagoa da. Beti esaten dugu gaixoketa bat tratatzen duela. Baina ja medikua ailatuta dago gaixoketaren elementu oso gero eta gero txikiagoak, gero eta gero nanoagoak hartatzera eta han espezializatzera. Eta orduan da nanoagoa, bere espezializazioa, eta orduan da arrisku handiagoa osotasunari begiratzeko. Eta begiran non, oain hitza esan detenean, osasuna osotasunetik dator. Elementu osoa gara, eta hortik dator osasuna. Eta osotasun hori galtzen dezunean, gaitz bat daukazulako edo, orduan galtzen dezu baita ere osasuna. Eta, klaro, orduan da espezializazio txekiagoa izan, zu espezializatzen baldin bazera, giltzurrinen bakarrik espezializatzen baldin bazera, dudarik ez dago, hori da etorkizuna, medikuntzaren etorkizuna. Baina, klaro, perspektiba galdu gabe. Eta ni bildur naiz, gero eta gehiago gertatu hori, orduan da nanoagoa geratuko dela gaixoaren pertzepzioa. Ez dut eskatzen simpatia zerak, ez. Besterik gabe, besteak senti dezala bere hurbiltasuna. Eta hurbiltasuna egon liteke, persona serio izan da, eta nolabait antzestu gabe hurbiltasun hori. Antzezpena baino gauza okerragorik ez dago, bestaldetik artifizialtasuna baino gehiago. Baina bai, zemo zaude, ez dakit zer, ez dakit ezerak gauza oso simpleekin. Nik batzen naiz, emaztea gaixotu zenean, inguruko jendeak eta sustuarekin eta bar. Eta persona bat hurbildu zitzaidan, eta ni baino edadetuagoa zen, bastoiarekin, eta egin zidan, geratu ginen hizketan eta bar, taldetxo bat, eta egin zidan bastoiarekin
klank, zapatian jotzean bi kolpe eman zizkidan. Behetzan atrabitzen, ez zitzaion irtetzen hitz bat ere. Harremen hortan, badago elementu bat, halako desharmonia bat bien artekoa. Eta da, batetik, medikuak daki askoz ere gehiago bestearen gaitzaz, informazio noski gehiago dauka, bera daki, teknikoki, eta alde guztietatik, eta bere etorkizunari buruz badaki. Eta gaixoak ez daki. Edo askoz ere informazio gutxia dauka. Besteak beste, ez dindalako iritsi inundikan ere, borondatea handienarekin ere medikoak dakien guztia jakitean noski. Profesionala, humanoa, ekipoa, atsegina, berdina, jakinik ez dela berdina.